Mendigorria Zubitza, hau da, Milagro Aezkoa abelbidearen 4. etapa. Izarbeibar eskualdea hegoaldetik iparraldera zeharkatu dute. Isabel Infantaren gotorlekura igo ondoren, Arnotegiko baselizara iritsi dira. Eunateko ermita erromanikoa, Obanos herria, Misterioko herria. Herri polita benetan. Zainzurien soroak, aurten lokatzez beteta jasotzen ari dira, Nafarroako zainzuri preziatuak. Koltza, mitxoletak, garia, oraindik berdea, baina aletuz doala ikusten da. Elementu guzti hauek paisaje zoragarria osatzen dute.